Arrakasta ardatz duen saiakera aurkeztu du gaur Jasone Osorok Donostian. Gaian sakontzeko 11 lagun luze eta zabal elkarrizketatu ditu idazleak. Horien artean daude Itziar Ituño aktorea, Eneko Atxa sukaldaria, Isaro Andres musikaria, Arkaitz Kano idazlea edo Tamaider Eguez kazetaria. Sorkuntzari lotutako krisi baten ondorioa da eskuartean dugun liburu berria. Ideia sortu zen, pixkat, ni idazlea naiz, idaztetik bizi naiz, nire lana idaztea da, eta horrek esan nahi du, tarteka zerbait idatzi behar duzula, ezta. Eta, meukin eban olako bolada bat, konturatzen itzan, zitzezkibala ideiak bururatzen, edo azten itzan, baina blokeatzen itzan, ezian ere gustokoak, eta barrez, sorkuntzari lotutako krisi horietako bat. Eta horrean ere buruan, galdera bat sortu zen, ezta, gainontzeko sortzaileek, olako krisiak egitza ituztenean, zer egingo dute, nondik ateatzen dira, ezta, krisi horri egiteko. Eta nire lehengo bulkada izan zen, gai honen inguruan egitea zerbait. Baina, bizitzak batzuetan eramaten zaitxu beste hildo batzuetatik, eta, olako seinale moduko batzuk jaso nitxunez, alde batean eta bestean arrakasta hitzea ikusten aban, eta konturatu nintzen gaia ez ala krisia, baizik eta arrakasta. Eta arrakastaren barruan, atal bat eskaini, krisieri edo sorkuntzan gertatzen dian nolako gora berei, ez? Eta hortik hasi nintzen, azkenian tiraka, ez? Gai bezala arrakasta hartuta. Zerrenda bat inaban, eta, hasi nintzen zerrenda horretatik jendeari proposamena egiten, eta, jende guztia baiezkoa ematen hasi zen, orduan berehala osatu nagan taldea, 11 gehini, zen ere gauzak ere ipatzen ditut. Eta, pertsona horietatik bakarra bat nire lagun mina da, orduan bere kasuan ezautzen pixkat bere bilbidea eta hori, baina beste guztien kasuan niretzat ere sorpresa bat izan da, ezta? Ez dakit, oso importantea da lortzea beraiekin konfiantzazko gune ero atmosfera hori, ezta? Ze nik proposamena egin nienean argi esan nien gauza bat, esan nahi nabala bereiek zintzoak izatea, ezta? Ausartak izatea, kontatzea benetako gauzak, eta ez, bakarrikan gauza ederrak, eta, guztiek esan zuten, orduan gero nire lana zan, lortzea beraiekin konfiantza hori, ezta? Eta, nik uste dut guztiekin lortu dutela. Beraiekin egon ezen bizpairu ordu horiek izan dira oso atseginak, ez? Elkarri kontatu dizkiogu gauzak eta gero nik hortikan dana ez, baina niretzat interesantea zan libururako, gero hori jaso dut eta hori kontatu dut, ez? Gaia bere zan arrakasta, gaia ezan pertsona horiei buruzko elkarrizketa liburu bat. Orduan, hasieran asko atal gehiago nauzka, baina, pixkat ekarri naban 8 atal hauetara. Sarrera bat, testu inguruan kokatzeko, eta gero haurtzaroa, izaera, aliantzak, kritikak, sabaiak, sormena, porrota eta arrakasta. Eta gero azkena, ondorioak edo konklusioak. Ondorio niretzat importanteena da arrakasta lorgarria dela eta bakoitzak berea duela. Nik uste dut hori oso importantea dela. Importantea da baita ere jakitea kanpoko eta barruko arrakasta dela. Kanpoko arrakasta izango litzateke, pixkat automatiko etortzen eguna burura, ez dagoen lotuta errentagarritasun ekonomikoarekin, ero famarekin, ez dakit, zenbat liburu saldu ditu pertsona batek, zenbat disko saldu ditu, eta bar, ezta? Eta gero bada beste badala barrukoa, eta hori da pixkat ongizate pertsonalarekin lotuta dagoen, ezta? Edo zen modutan, esan duzun bezala, uste dut badabela 3 zutabe garrantzitsu, arrakasta lortzeko orduan, lehenengoa da autoezagutza. Hau da, jakitea zeintzuk dian gure helburuak, gure ametsa, gure bokazioa, nahi baduzu. Baina berean jakitea zeintzuk dian gure gaitasunak, bai? Eta gure gaitasunen barruan sartzen dut, alde batetikan norberak izan dezaken talentua, baina, noski, hor sartu ahal ditugu baita ere, ze azpiegitura daukagun, edo nun jaio geran, edo noiz jaio geran, eta bar, ezta. Edo zen modutan, autoezagutzan oso importantea da, oreka moduko bat egotea, gure helburu edo erronkekin eta gure gaitasunekin, bai? Eta oreka esan nahi du ez errez izatea, baizik eta egingarria izatea. Errezegia balin bada horrek azkenean motivazioari eragiten diozu. Orduan, ez da errezegi izan behar, ez da ezinezko izan behar. Bigarrena izango litzateke aliantzak, ez konpainia,
Txikia geranean eukitzea erreferenteak edo idoloak edo izpilu dianak guretzatez, bai etxean, bai eskolan, lagun artean, komunikabideetan, eukitzea jendea lagunduko diguna, ikusarazten zintzu dian gure gaitasunak, ezta? Postuko dianak gure lorpenekin, zainduko gaituztenak, ustot oso importantea dela, aliantzak oso importanteak dira, indar hori ateratzeko, zure buruan sinisteko, eta aliantza beteren norbere buruarekin, ze askotan oztopo gehien gure buruak jartzen dizkigu, ezta? Eta hirugarrena, eta beste bia bezain importantea da borondatea. Hau da, badakit zer nahi duten, ohartu naiz, zein da nire helburua, onartu dut zeintzuk dian nire gaitasunak, orain nire esku dago horrekin zer egiten duten, bai. Ausarta izan behar naiz, prest egon behar naiz porrot egiteko baita ere, ezta? Horren borondatean nik uste dut oso importantea dela.